Gaizki minutuko 40.000 biraba batean, hasera ona dela aitortu beharko. Ire lagunak baino asko zindartsuago dirudik, haiekin baino lan gogorragoa izango diatirekin, garbi esateko, honez harriturik nagoela aitortzen diat. Gutxietxiekin haut, zereni besteak ez bezala egiazko soldadua aiz. Ibezalako soldadu bat estimatuko nian neure armadan. Orain seguru asko larri egongo aiz eure arerioaren indarra jakiteko lanean hasi aurretik. Heldu ondo goiari zurtzekin dago gortzeko arriskua baituk. Nire indarra minutuko 530.000 biraduk, beraz Neil, zer deritzok horri? Baina lasai, hiri aurrean indar guztia edatzeko inolako asmorik ez diat, neurriz jokatuko diat. Ara, esku bakarrez borrokatuko nauk ezkerrez, ik berriz biekin jokatu halko duk ikusten duanez, irabazteko aukeratxo bat uzten diat. Hementxe hilko zara! Hementxe hilko zara!